hasi baino lenoar bat, hemen bildu garenak gara alde batetik erasoa jasan duten emakumeak eta beste alde batetik babesa ematera etorri diren emakumeak eta guztien izenean irakurriko dugu oharra. Arratsaldeon eta mila esker guztiei ona etortzeagatik. 2017ko uztailean Ezkerra Abertzaletik eta Donostiako Piraten Mugimendutik Aritz Barela kanporatu zutela zabaldu zen komunikabideetan. Modu jarraituan hainbat emakumeri eraso egiteagatik. Besteak beste, militante gisa zuen boterea erabilita emakumeok engainatu eta biluzik argazkiak ateratzeko proposamenak egin zizkigun 40 emakume ingururi. Baita batzuei atera ere. Gaur eraso horri buruzko xehetasunak emateko bildu gara berriro. Eta zera adierazi nahi dugu. Erasoa jasan genuen 10 emakumeek haren aurkako salaketa jarri dugu Donostiako epaitegian. Eta auzibidea aurrera doala jakinarazi nahi dugu. Erasoaren berri izan eta bide ezberdinak jarri genituen martxan. Eta oztopo asko izan ditugu bidean. Horregatik, ez dugu orain arte salaketaren berri eman. Ez genekielako zein bide hartuko zuen. Gaur ordea, baieztatu dezakegu, Barela deklaratzera deitu dutela, eta beraz, oraingoz behintzat aurrera doala auzibidea. Ona iritsi bagara, ez da bidea erreza izan delako izan. Gure buru eta gorputzak horretan jarri ditugulako baizik. Bide nabar, epaitegien izaera matxista eta eraso sexistei ematen dieten trataera egokirik eza salatu nahiko genuke. Batzuetan, sentitu izan dugu pauso bat aurrera eta bi atzera ibili garela. Inork ez zigun esan erraza izango zenik, eta benetan ez da erraza izan. Zoritxarrez, zailtasunak ez ziren amaitu erasoa amaitzearekin batera. Are gehiago, lehen erasoak atzetik ekarri zituen beste mota batzuetako eraso batzuk. Zalantzan jarriak izatea, bakardade sentimentua, biktimizazio bikoitza eta administrazio arazoak besteak beste. Nahikoa begiratu diogu jada iraganari, eta orain, aurrera begiratzeko momentua iritsi da. Bide honetan zehar aurrera egitera bultzatu gaituena gogoratzeko tarte hartu nahi izan dugu gaurkoan. Izan ere, badago positiboan baloratzen dugun kontu bat, beste zeren gainetik. Bidean topatu ditugun emakumeen konplizitatea. Ez ginateke onaino iritsiko erasoen aurrean bakarrik aritu izan bagina. Eta zorionez, elkar goxatu eta laguntzeko bideak topatu ditugu. Eman ditugun pausuen bermea izan direnak. Horrek, erori garen bakoitzean altxarazi gaitu. Ez hori bakarrik. Iraganaren, orainaren eta etorkizunaren aurrean gure buruak berrestera garamatza. Erasotuak izan ginen, kide batengan konfiantza izan genuelako. Eta gure lan militantean sinisten genuelako. Hortaz, argi eta garbi esaten dugu. Guk ez genuen ezer txarrik egin, eta berriz egingo genuke. Arazoa, erasotzailearena da beti. Jakin badakigu, etxe-etxekoak ditugun espazioetan, gizarteko gainontzeko txokoetan bezalaxe, erasoak ikusi eta biziko ditugula aurrerantzean ere. Espazio hori guztiak, patriarkatuak gurutzatzen dituen herrian. Baina badakigu ere, emakume feministo garela mehatxu horren muga. Eta gure babespea eskaini nahi dugu, kontatu gurekin. Erasoari erantzun nahi badiozu, ondoan izango gaituzu. Era kolektiboan, botera harremanak irauliko ditugu. Erasotzaileak, aurrean topatuko gaituzue. Erasorik ez, erantzunik gabe.